Oiulari Klaun antzerki taldea eta Virginia Imaz eskutik helduta ezagutu ditugu. Izan ere Donostian jaiotako hezitzaile, pedagogo, idazle, kontu kontalari, aktore eta klaunak sortu zuen Oiulari Klaun taldea 1979an. Ordutik makina bat antzezlan aurkeztu ditu taldeak, horietako asko eta besteak beste emakumeekin, arazo sozialekin edota mitologiarekin lotuak. Beti ere, umore fin eta topikoetatik iesi doana erabiliz. Oiulari Klaunez aparte, bada Virginiaren bizitza profesionalean beste izen propio bat ere. Circo del Sol. Bertan eman zituen 3 urte Lanouba ikuskizun komikoan antzezle, Kanadan eta Estatu Batuetan. Oiulari Klaun antzerki taldeak aurkeztutako antzezlan horietako bat zen Divinas. 2003an aurkeztu zutena. Orain, berrestreinaldia etorri da, Antzuolan. Han izan gara, eta emanaldia itzaki Virginiarekin hitz egin dugu. Divinas antzezlanaz jardun gara, Circo del Soleko esperientziaz, eta Oiulari Klaun proiektuaz. Os aseguro que era más fácil lo de ser virgen y madre a la vez. 2003an estrenatu genuen, baina gaiagatik, edo ez dakit aurre iritziagatik, ez genuen hainbeste muitxu emanaldi hau. Osea, nik nire pailasak jolastu egiten du ama Virginia bezalaxe. Orduan, Don Quijotek esaten duen bezalaxe Elizarekin topa egin dugu, Sancho laguna, Sancho maitia. Eta, pentsatzen dut horrengatik izango dela. Eta egia esan, ia ez gara sartzen. Onditu egin naiz kultur honetan eta sinistuna naiz. Eta kriston errespetua egiten dut. Gertatzen dena da hori, jaingoikoarekin ez dut intermediorik beharrik. Moldatzen naiz, nineo berarekin, eta niretzako jaingoikoa amorearena eta umorearena da. Eta eternidadetik, segurazki dana ikusiko genuke klaun saio handi bat bezalaxe, baina hori ikusteko, nolabait beste begirada bat lortu behar dugu, ezta? Beste kultur batzuetan, iriparra eta parra itea iluminazioaren bidea dago. Lehen da bizi parra egiten dezu eta gero errebelazioa dator. Eta, nire osmoa hori da, ez inori ofenditzea. Adalena! Sí. No, mira, que es que te llamo con un problema, que me han puesto 3 apariciones. Ahora, ya, las 3 seguidas. ¿Tú sabes algo? Pero que no hace falta que te arrepientas, mujer. Ya, una te tocaba a ti. A Magdalena es capaz de arrepentirse en 34 idiomas. Si le da de arrepentirse. Pues mira, yo te agradecería, si puedes, que te arrepientas menos y que vayas a una. Normalean, niri etzait bat ere gustatzen humor erresa itea edo basto edo ez dakit broma hola erresa, ez da, eta bestei ofenditzeko. Nik batez ere beti bilatzen ez bilanabil, nire buruari parra itea, ez da? Eta gero jendeak nirekin parra egiten balin badu, fenomen. Eta kasu honetan, amatasunari buruz nahi nuen parra itea, eta gero dana amodioagatik nahi dezuna maitea. Zailtasun hori, baita ere erdetzearena, nola kriston violentzia bizi izan nuen nik erdetzeakoan, eta zauri horri buruz, pixat zaindu nire burua eta parra itxea. Zeruan zenolako bizitza darama honek, familiarren arloak eta profesionalak aurrera eramateko nik bezala, eta pentsatzen dut gaurko egun emakume pilen arazo berdina izangoa.
horri buruz, parra egiteko, zen kriston estresa dara nago, eta beti geizki egiten dugu, eta zerbait geizki atetzen baldin bada, gure erroagatik izaten da, hemen erroegatik, ez da? Eta, nolabait horri buruz parra egiteko zen. Clown kodigoan oso erresa da, ez dago pertsonai bat ola kanpoan, zutik kanpon, eta zu area jomerzea, eta bere larruan sartzea, hori ezberdina da, nik batzotan egin dut aktoresa bezala olako paperak eta, lana da, ezta? Baina, kasu honetan, nire barruko gauzak dira eta nire pailasak egiten du. Eta lasaitasun horrekin guztikin eta nola esango nizuke, ligeraza batekin, oso serio ez, umeak bezalaxe, oain zaldiana, oain zuaitzarena egingo, oain Superman jolastuko eta oain izango naiz Ama Virginia, edo Jaingoikoa, eta zergatik anez. Jolaz bat bakarrik da, eta placer izateko, eta baitare, jolaz horren barruan zerbait aurkitzeko, geure burua zaintzeko. Perfekzionarismoari buruz eta olako hoik, ez hain serio hartzeko gauzak. Mira, a mí lo de las apariciones hay una parte que me gusta, que me gusta aparecerme. De hecho, ahora mismo, ¿me veis? Si me veis es porque técnicamente me estoy apareciendo. ¿Me veis, no? Entonces, es un milagro. O sea, que te vean es un milagro. Y a veces es paranormal, ¿no? Yo le tengo dicho, ¿no? Se lo he dicho mogollón de veces, le he dicho, mira, tío, trabajamos mogollón. Para una aparición viene poquísima gente, no se entera nadie, o sea, es que ahora si no te apareces en la tele, casi como que no te apareces, o sea... Gure ikuskizunean ia 61 artista ginen, eta, klaro, fokoa konpartitua zan, eta nire nazkan fokoa bain minutu erdi bat, geho 2 minutu eta geho flashak, ez da? Baina izan zen oso esperientzia politxa, bai profesionaltikan, zen ikusi nuen nola montatzen den olako amets bat, zen nitzako Zirko del Soleil ikuskizunak dira ametsak, gaina zentzu guztietetik ailegatzen zaizizu, musikarekin, batzutan usaindu egiten dezu, kriston oso zentzualak dira alde horretatik eta oso sugerenteak, kriston bidaia imaginarioan, ez da? Batzuk, behin baino gehiagotan ikusiet eta bakoitzan esperientzia ezberdina izan da. Eta nolabait, barruan izatea hori dana nola koordinatzen da eta nola lortzen den jakiteko, pilo bat ikasi nuen eta internazionaleko klaunekin lan egitea bai eta personaiak izan zean la letxe eta geho oso jende gaztea ona, zegoen hor kiroldetik etortzen zianak, danak txapeldunak eta bi kultura sartzen zean. Alde batetekan ikuskizunarena, nolabait kolaborazioa gehiago eskatzen eta ematen duna, eta kiroldeena, gainez goi mailako kiroldeena, ez da, orduan. Nolabait ikasien behar genuen elkarrekin lan egitea, baina oso aberatsa izan zen, eta gero 34 hizkuntza ezberdinak, eta kultura ezberdinak, horrek ematen dizu nolabait kriston tolerantzia, eta ez dakit, bidaiatzen dezu pilo bat, naiz eta moitxu ere ez, leku beren egoten, ez da? Asko ikasi nuen, eta eskertzen diet. 12 lagun gaude, ez daukagu danok disponibilitate berbera, batzuk garai honetan join izan behar dute beste konpainiai bebai kolaboratzeko, zen, emanaldiak ez daude erresa kolaboratzeko, eta batzuk 3 edo 4 konpainietan egiten dute lana.
baina nire jendea oso prestatuta dago, oso harro, oso klaun onak eta oso langile finak dira. Eta gure asmoa da alde batetikan mantentzea, funtzionatzen dituzten ikuskizunak mantentzea, beste 2 proiektu berri dauzkagu, bat ume txiki-txikien dako, abesti eta ipuinekin, eta beste bat kontsumoari buruz, konsumismo eta kontsumoari buruz, eta, bueno, lortzen dugu aurrera eramatea, produkzio hori. Ikuskizunen aparte, gure lan gehiena dator konklusiotikan, joten gara kongresotara eta ekintza ezberdinetara, eta nolabait bertsolariak bezalaxe improvisatu egiten dugu. Klaun kodigoan olako ekitaldiak bukatzeakoan. Eta hori da, pixka bat mantentzen gaituna bat ez be. Eta asko maite dugu improvisatzea, zen klonintzako importantenetakoa behar bada da hori repentizazioa. Zen, oain ikusiko nazue hemen eta ikuskizuna pixka bat bideretatu dago eta zenbait gauza finkatuta. Nola ni neu bakarrik nago kristona izeakin nabil eta oraindikan gauzak probatukoet, orduan publikoarekin kontrastatzen, jendea parra itxen baldin badu, lozatukoet eta improvisatukoet pixka bat gehiago, hola joango naiz, ezta? Baina normalen ikuskizun batean, dana nahiko finkatuta dago, batez ere teknikalditekan zeinbait momentuak zailak direnak, dana prestaturik, ezta? Baina konklusiotan, ateetzen zea eta eta bain zer ingoet, eta, bueno, improvisazioa ez da improvisatze berez, gero eta gehiago improvisatzen desunean, beldur gutxiago, errekurtso dauzkazu, naiz eta ez jakin propio zer egingo duzun, zerbait ateatzen zaizu, eta ni batez ere sentitzen dutena da transe bat moduan, eta beldurrez nagoenean pentsatzen dut, nire paiazak jolastuko du. Bera lortuko du, ume bat bezala, bera tira egingo du, eta berak badaki nola divertitu eta ondo pasatzeko prest dago beti. Joko. No sé si veis, antes era como virgen hasta aquí y madre de aquí para allá, ¿no? Y ahora es virgen como aquí y madre de aquí para allá. Entonces, te queda mucho rato en medio para ser gente, tú. Ni hasi nintzen antzerki mailan hori amateur bezala, txikitatikan, gaztetikan, eta tragedia hutsa egiten nuen. Sastre eta Sartreren obrak eta torturari buruz eta infernua besteak dira, eta holako oso drama existenzialak eta maite nitxun, eta jendean egarrez, eta momentu batean aurkitu nuen klaun kodigua, ez nuen ikusten niretzako sala, nire burua ikusten nuen patetika, ez bat ere graziosoa edo komika, baina jarraitu egin nuen batez ere kriston parra egiten nuelako ikastaro horietan, formakuntza horietan. Eta jarraitzeakoan zerbait ikasi nuen eta azkenean erabaki nuen netzako bizitzan melodrama desente dago eta tragedia hutsa, ezta? Eta jendea parra egin nahi du eta behar du egin. Eta gero eta okerrago dago mundua, par gehiago egin behar dugu. Ni gozatu egiten dut. Eta, eskertzen diot bizitzari egunero nire lana hau izatea, zen jendeak parrea entzutea, jendeak parra egiten duenean, eta nik etxuten dutenean, kriston barrutikan sentitzen dut, afrodisiako bat bezala, ez dakit, me pone, eta oso gustora, oso positibo.